oso blanko esan, zu bakarrik aritzen zara, suposatu dut, ez? Bai, egiten. kantuen bizkarrezurra abiatzen da beti gitarra eta ahotsetik. Baina disko honetan oso nabarmen daude. Bai, oso lehenengo planoan dago gitarra eta ahotsa egia da. Eta esango nizuke, bueno, kantu gehienak bai direla berriak. Badaude bersio pare bat, eta badaude, bueno, lehendik hasitako eta orain amaitutako zenbait kantu. Baina, adibidez, Aire Izpekin grabatu dut Uxue Alberdik egindako konplize ditut eta izenburua duen sorta. Eta hori adibidez, kontatuko banizu nola sortu zen, neroni ere harrituta nago, ezta? Ze hori ostiral iluntze bat zen, eta arratsaldeko 4etan edo, eman nion emailaren botoitxoari sakatu nion, eta sartu zen email bat, Uxuerena, eta botatzen zizkia persoa hauek, ez? Ordoaz, zerbait egin nahi bat duzu ordoaz, ez? Eta nik hartu nituen, imprimatu nituen, hartu nuen, irakurri nituen, eta esan gitarra. Grabagailua, ordu erdi baino lehen, kantu egin ez zeuden. Osorik. Bai, osorik eta ez da aldatu ezer. Gero egin dugu harmonizazioa ahotsetara eta pixka bat aldatu dugu hori guztia. Baina gitarrako harmonia eta melodia ez da aldatu, ez da ezertxo ere, ez? Orduan batzuetan gertatzen dira holakoak, ez? Beste batzuetan kantu bat egin igual pasatzen dituzu 10 urte, bueltaka, eta ez duzu osatuta ikusten, ez duzu amaituta ikusten, zerbait falta zaio, berriz atzera botatzen duzu, berriz beste buelta bat ematen diozu, aldatzen dituzu, bestea pin, pan, eta halako batean esaten duzu, venga, bale, hau ateratzeko moduan dago, eta orduan ematen diozu, abante, ez? Baina, adibidez, kantu horrekin hola gertatu zen, ez? Orduan, bai dira nahiko kantu berriak niretzat ere, ez? Oraindik ere, zuzenean eta bitan jotako kantuak dira, bai.